Guk ulertzen dugu arloko alfabetatze eleanitzak bi elementu osatutako konstrukto kontzeptu baten moduan, ez? Alde batetik daukagu arloko alfabetatzea berez, eta arloko alfabetatzeak egiten dio referentzia eskolan beharrezkoa den hizkuntza garatzeari. Eta beste daukagu alde eleanitza. Bai, eskolak eta batez ere gaur egungo gizartean erabiltzen ditugu hainbat hizkuntza, orduan ikasleek jakin beharko lukete hizkuntza horietan eskolako erronkei erantzuten. Orduan laburbilduz guk deitzen diogu arloko alfabetatze edo hizkuntza akademikoa eskolako hizkuntza ondo erabiltzeari. Alde batetik gure testuingurua oso interesgarria da arloko alfabetatzeari begira, ikasle askok ikasten dutelako haien ama hizkuntza ez den hizkuntza baten. Bai, azkeneko datuek bai erakusten dute bakarrik 25% daukala euskara ama edo hitzeko hizkuntza, baina 75%ek DBH nabiz ikasten du D ereduan, dana euskaraz, eta beste 20%ik ikasten du B ereduan, ia dena euskaraz. Eta honek sortzen ditu erronka batzuk, ez? Ikasle askok ikasten dute bigarren hizkuntza baten, eta gainera bigarren hizkuntza hori da hizkuntza gutxiagotua. Bai, orduan oso garrantzitsua da gure ustez hizkuntza akademikoa lantzea ondo, ze beste hizkuntzetan garatuko dute. Baina euskara gutxituagoa izan da, ez badute lantzen eskolan, non landutuko dute, ez? Orduan oso garrantzitsua da, batez ere ingelesez ikertu da nazioarteko arloetan, baina ingelesez gain, guk defendatzen dugu oso garrantzitsua dela beste hizkuntzetan ere lantzea arloko hizkuntza, ez? Historian nik lan egiteko, zientzietan nik lan egiteko eskolan, ze jakin behar dut, bai? Ikaslek jakin behar dute, historiak askotan lehenaldiaz hitz egiten du, ez? Beharko dute lehenaldiko aditzak kontrolatzea, lokailuak kontrolatzea, matematiketan formulek daukate haien hizkuntza propioa. Hori guztia ikaslek garatu beharko lukete haien hizkuntza guztietan, bereziki eskolako hizkuntza den horretan, gure kasuan euskaraz. Arloko alfabetatzearen hainbat geruza edo hainbat osagai identifikatu dituzte aurreko ikerketetan, eta batzuk dira oso zabalak, adibidez testuak, ez denok ulertzen dugu, adibidez laborategiko txosten bat dela oso zientifikoa, disertazio filosofikoa, bai, horiek guztiak dira testu mailako baliabideak, eta gero daukagu lexikoa. Guk pentsatzen dugunean adibidez, sistema, funtzio, fotosintesi, horiek guztiak dira hitz bakarrak. Baina erdibideko mailan badago zozer. Eta horiek dira funtzio kognitibo diskursiboak, edo FKD-ak, guk deitzen diegun moduan, eta hauek jasotzen dituzte, ikaslek hizkuntzaren bidez adierazi behar dituzten patroi kognitiboak, edo ekintza aditzak, adibidez argudiatzea, definitzea, konparatzea. Horiek guztiek eskatzen dute kognitiboki zer egitea, baina hizkuntza forma batzuk erabiltzen dituzte. Eta horiek eman daitezke diskurso mailan, adibidez argudiatzeko ikasleak bere iritzia eman behar du, aldeko eta kontrako arrazoiak eman behar ditu, baina gero maila txikiago edo zehatzago baten horiek egiteko ikasleak erabiltzen ditu baliabide linguistiko batzuk. Adibidez, nire iritziz esatea, uste dut, horregatik, horiek guztiak FKD-ek jasotzen dituzte. Egia da, nazioarteko ikerketetan orain oso ikertuak izaten ari direla, baina oso gutxik ikertu dutela haien garapena. Ez dugu asko, oraindik ez dakigu asko, nola garatzen diren modu naturalean. Orokorrean ustea, ikasleak gero eta helduagoak, nagusiagoak izatean, hobeto egingo dutela, baina ez dakigu. Orduan horretara etorri gara dugu, pixkat. Ikerketa hauek erakutsi digute, ikasleek garapen hori nola egiten duten. Alde batetik, nire ustez, ondorio nagusietako bat da, adina bai dela faktore garrantzitsuenetarikoa. Hau da, bai ikasleen kalidadea eta ikasleen kontrola arloko alfabetatzen kasuan, hobea da, zenbat eta helduagoak izan. Eta ia da logikoa dirudiela, baina orain arte askok ez dute esan. Beste batetik, etxeko hizkuntzak ere egiten duela, eragina duela. Ez da berdina zure ama hizkuntzan idaztea, edo bigarren hizkuntza baten, edo hirugarren hizkuntza baten. Orduan guk ikerketan eta tesian euskaraz, gaztelaniaz eta ingelesezko testuak jaso ditugu, zientzien arlokoak, ikasleek nutrizioaren gaiaz hitz egin behar zuten, bi elementu, txokolatea eta oilaskoa konparatuz eta argudioak idatziz. Eta bai ikusten genuen, bai konparaketa gaitasuna eta bai argudiaketa gaitasuna hobetzen zirela, DBH batetik DBH laura. Baina hobekuntza hau ezen
ezen lineala, eta uste dut hori ere dela oso aspektu garrantzitsua, bai, kontuan hartu behar duguna. Askotan espero dugu ikasleek batean 2 hilabeteko epean kristoren aldea izatea, edo kristoren aldaketa izatea, eta horrela ez da ematen garapena, ez? Bai, ikusi dugu adibidez, askotan esanguratsuak ziren aldeak zeudela lehenengo eta 3. mailan artean, edo 2. eta 4. mailan artean. Hau da, aldaketak pixkanaka gertatzen dira, eta ez ikasturte batetik bestera. Eta nire ustez ere, beste kontu oso garrantzitsu bat da, aldaketak gehienak hizkuntza baten gertatzen zirenean besteetan ere gertatzen zirela. Hau da, ikasleen arloko alfabetatze eleanitza, benetan eleanitza dela, ez? Ikasleek hobekuntza zeukatenen euskaraz, ere egiten zuten hoberuntz ingelesez, edo ere egiten zuten hoberuntz gaztelaniaz. Eta nire ustez hori bai da aipatu beharreko gauza oso garrantzitsua. Eta beste ondorio nagusi bat da eremu soziolinguistikoak ez duela garrantziarik kasu honetan. Behin ikasleen etxeko hizkuntza kontuan hartuta, berdin dio gaztelaniaz egiten duen Elorrion edo Barakaldon, bai? Garrantzitsuagoa zen ikasleen ama hizkuntza eremu soziolinguistikoa baino. Eta nire ustez horrek ere ematen ditu pista batzuk, ez? Agian bai landu behar ditugula hizkuntza guztiak eta ez espero bakarrik kalean edo gizartean entzuten dutena jasoko dutela eta esposizio horrek bakarrik egingo duela lana, baizik eta eskola barruan ere gauza horiek guztiak landu. Nire ustez gakoetako bat da kontzientzia bakarrik, ez? Orain arte askotan hizkuntza hitz egiten dugunean ulertzen dugu hizkuntza bakarrik gramatika, bakarrik sintaxia, bakarrik hitzak, baina hori ere bada, baina beste gauza asko ere badira. Eta nire ustez zientzietako edo historiako irakasle batek ulertzea bere arloetan hizkuntza beharrezkoa dela, hori da lehenengo pausua. Orduan, kontzientziazio hori eginda dagoenean nire ustez beste gauza batzuk edo beste aspektu batzuk landu daitezke. Adibidez, eskuhartzeak funtzionatzen dute. Guk egin ditugu beste proba batzuk irakasle talde batekin, eta materiala moldatu genuen, adibidez, testu liburuak oso modu esplizituan lantzeko hizkuntza baliabide horiek, ez? Kasu honetan izan zen badiez, energia berriztagarrien gaian ikasleek ez dakite zer egin informazio horrekin, ez? Eta guk erakutsi behar diegu irakasle moduan dakiten horri forma linguistikoa jartzen. Orduan adibidez, guk landu genuen nola eman arrazoia, nola erabili argudio zientifikoak, zein den horien forma, nola egituratzen diren. Orduan, lanketa esplizituak laguntzen duela ikusi genuen, ez? Ez da nahikoa edukiak lantzearekin. Irakatsi behar diegu ikaslei eduki horrekin zer egin. Eta hori gure ustez hizkuntza akademikoaren parte da. Eta beste aldetik, ondorio pedagogikoei dagokienez, oso garrantzitsua dela hizkuntza guztiak kontuan hartzea. Bai, askotan fijatzen gara, ingleseko ikasgaian bakarrik inglesez, gazteko ikasgaian bakarrik gazteleraz, euskarako ikasgaian bakarrik euskaraz. Baina bizitza reala ez da horrelakoa, ez? Hizkuntzak elkarrekin daude. Orduan oso interesgarria litzateke ikaslei ere kontzientziaraztea hizkuntzen arteko harreman, sinergia, antzekotasun horiek existitzen direla. Hizkuntza batean baldin badakite argudiatzen besteetan ere, baina haian ez dira kontziente eta fijatzen dira haian inglesez ez dakitela hitz konkretu bat esaten. Baina diskurso egitura oso antzekoa da. Orduan nik nabarmenduko lituzke 3 horiek. Bai, eskuhartzeak diseinatzea, hizkuntza kontuan hartuta, eta gero ikasle eta irakasleen kontzientzia piztea.